Kaixo, igo naiz, Hernaniko monitorea. Gaurkoan, erlaxazio saio bat burutuko dugu. Maikako giharren erlaxazioa entzutzen ere. Izenak dio bezala, gorputz atal guztiak pixkanaka lasetzen juteko, bata besteren atzetika. Orduan, egingo ditugun ariketak, gomendagarria batez ere ansietatea pairatzen duten pertsonentzako, hobeto kontrolatu ahal izateko. Besterik gabe, hasiko gara pixkanaka. Egingo bulengo gauza, izango da ezatea. Hartuko dugu kuxin bat, buruaren azpian jartzeko. Besoak alboetan, eta hankak pixkat aldenduta. Modu horretan ez bazaude eroso, belaren azpian jarri beste kuxin bat. Hasiko gara, arnazten sakonki, bai? Zurretik hartuta, eta ahotikan ahaskatuta. Oso ondo. Orain, hasiko gara zure eskuekin. Eskuiniko eskumuturra gogor estutu, aldezun guztia, eta 5 segunduz eutxi. Azkatu. Orain, berdina, baina ezkerreko aldearekin. Estutu aldezun guztia, 5 segunduz. Mantendu. Askatu. Oso ondo. Orain, biak batera. Beste 5 segundo. Hori da, perfecto. Bueno, jarraituko dugu ukondo eta besoekin. Tolestu besoak. Ondo apretu ukondoak. Esterila ikutzen egon berute. Estutu ukondoak esterilaren aurka. Alzu gogorren. 5 segundo kontatu. Askatu, oso ondo. Orain, besoak luzatu, oinak ikutu nahi bazen ditu bezala. Baina, lurretikan altxa gabe. Un, luzatzen, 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 5 segundo. Oso ondo. Etzan berriro. Jarri zure besoak gora begira, ukondoak berriro esterilaren gainean. Eta saiatu balik eta zuzenik jartzen. Indarragin 5 segundoz. Oso ondo. Urrengo pasuan sorbaldak. Nabaritu zure sorbaldak. Gorak araman pixkanaka. Belarriak ikutune bat zenitu bezala. Mantendu gogor, 5 segundoz. Oso ondo. Askatu poliki. Orain sorbaldak aurrera eraman. Kokotxa ikutune bat zenu bezala. Eutxi, oso ondo. Orain eskatu. Jarretu dugu lepoarekin. Nabaritu. Kontu handiz, hasi biratzen eskubialdera. Aldezu guztia eta tensio pixka bat nabaritzean hasi 5 segundoak kontatzen. Perfecto. Orain, burua, pixkanaka ezkerra aldera eraman. Eta jarraitu kontatzen beste 5 segundu. Oso ondo. Burua erdia eraman. Altxatu pixka bat burua kusinetik. Eta utzi bat batean erortzen. Bai? Bi aldiz errepikatuko dugu 5 segundu horietan. Oso ondo. Ziur oso ondo egiten ari zarela. Hasiko gara ahoarekin. Orduan, hau zabaiaren kontra jarri mingaina. Eta presioa egin. Gogoratu beti 5 segunduz eutxi behar dezula. Oso ondo. Urrengoan, mingaina presionatu baina, beko hortzen aurka, barrutika. Oso ondo.
Orain, aginak estutu hortzak elkarren artean. Baina, kontuz, kontu handiarekin. Osundo, orain Espainiak estutu, kontuz batzutan mina egiten baitu. Ondo, orain, ireki haua aldezun guztia, baina behartu gabe, eutxi bo segunduak. Perfecto. Urrengoan, hasiko zaten mugitzen, kopeta eta begiak. Ireki asko begiak, saitu bekainak iletara igotzen. Bikaina izara. Orain begiak itxi eta kopeta zimurtu. 5 segunduz aguantatzen. Osondo. Orain arnasa hartzeko garaia da. Hartu atxedena. Aire asko hartu eta mantendu 6-7 segunduz. Askatu pizkonaka otika. Egiten duzun bitartean, errepasatu, landu duzun zati guztiak, eta egiaztatu, erlaxatuta geratu direla. Nabaretzen duzu ez da? Perfekto. Horrek esan nahi du, oso ondo egiten ari zarela. Arrastu modu horretan, bi aldiz gehiago. Okei, presabe jarraitzeko. Urdailera pasako gara. Barruraka gogor estutu. 5 segunduz gogoratu. Osondo, askatu. Orain estutu kanporaka. Perfecto, askatu. Animo, hau izango da azken pausua. Guazen hankekin, estutu izterrak eta ikurdia, hankak itxi gabe, estutu 5 segunduz. Osondo, askatu, luzatu hankak eta oinak beraka eraman, oi puntarekin, esteria ikutu nahi bat zenun bezala. Lortu duzu, osondo. Orain, luzatu hankak eta oinak goraka eraman. Eutsi, 5 segundu kontatu. Askatu, perfecto. Erlaxaziotik ateratzeko unea iritsi da. Kontu handia eduki. Jarretu urrengo pausuak poliki. Arrastu berriro pixkanaka suduretik hartuta eta otikan askatu. Bizkaiko aldiz errepikatu. Perfecto. Luzatu behar duzun guztia. Nagiek atera. Hankak, besoak. Osondo. Gorpuztu zaitez poliki, baina oraindik ez zaitez altxa. Eseita geratu zaitez. Jarri burua hanken artean, segundu batzueta. Bale, zutik jar zaitezke. Pixkanaka, pixkanaka, perfecto. Nola sentitzen zera? Ziur primeran, probatu behar duzu guztietan eta egin egunen behin gutxienez. Ikusiko duzu egun gutxi barru menperatuko duzula. Eta bikai aterako zaizula. Ez aztu giharrak guztiz tensioan jartzea eta poliki-poliki askatzea. Gainera, garrantzitsua da, arreta horrek eragiten dizkizun sentsazioetan jartzea. Azkarrago eta hobeto erlaxatzen lagunduko duzu. Osundo, ondo izan eta gogoratu etxean mugitu.